Paisaia terminoa oso zabala da eta paisaia horretan e, geologiak baldintzatzen duena paisaia naturala da. Paisaia e, naturalak e, bere baitan dagoen litologi, arroken litologiaren baitan dago, litologia hauek e, pairatu dituzten deformazio eta ostururen baitan, eta baita sortu ziren lekutik gaur topatzen dituguneko e, bidai horretan, eta batipat, agerian gelditu direnetik gaurzainoko eh, denboran, jasanduen eh, modelatuaren edo igadura eta sedimentazio prozesuen baitan. Euskal paisaia naturalaren ezaugarriak bitan bana daitezke oroar. Badugu ifar isuri malkartxu bat, mendiz eh, osatua, eta badugu eh, ego isuri asko ere lautuago bat. Honen zergaitia inundi batean plaken tektonikan daukagu. Iraganeko itxaso batean metatutako sedimentuak, plaken tektonikaren edo plaken talkaren ondorioz deformatu eta kanporatu zirenean, mendiak sortu ziren. Eta mendi edo erliben malkartxu horiek dira, gaur egungo ifarri xurian batipata egerian ditugunak. Erliebe hauek sortzerakoan eta batipat sortu eta gero, igadura izan zen nagusi, gaur daño, eta Igaduraren ondorio sortutako sedimentu igakinoiek, ifarri xurian itsasoan e, bukatzen ziren eta bukatzen dira gaur egun edo metatzen dira eta aldiz egoi xurian hasera batean ebroko arroan gelditzen ziren pilatuta. Ebroko arroa betetzen betetzen e, joan zen eta hori da betetze horretako sedimentuak dira gaur egungo e, Euskal Herriko hegoaldean agerian ditugunak eta deformatu gabeko erlibe lautuak ematen dizkigutenak. E, gaur egun Euskal Herrian daukagun paisaia naturala ez da dena aldi berean sortua. Garai ezberdinetan, prozesu geologiko ezberdinei erantzunez, sortutako paisaia ezberdinen batura daukagu. Eta gai gara, lau milioi urtez, gutxo gara bera, atzera eginez, Euskal Herrian egon diren paisaia ezberdinak identifikatzeko. Identifikazio lan hori egiten dugu alde batetik. Eh, igadura forma ezberdinak sailkatuz, eta alde neinean, igadura forma hauek, edo igadura forma hauekin batera metatu diren sedimentuak datatuz, hau da, adina jakinez. Modu honetan, pieza ezberdinak, erlibearen edo paisaia naturalaren pieza ezberdinak eh, kokatzen joaten gara, eta garaian garaiko argazki bat ateratzen. Paisaia naturalaren azterketaren ondorioz lortzen ditugun datuak e, bitan bana daitezke. Alde batetik, azkeneko e, berrogei milioi urte hauetan, hau da, e, orogenia ondoren edo erliebe positibo hauek edo erliebeak sortu eta gaurdainoko e, paisaiaren evoluzio zein den e, ikertzen dugu, eta beraz horren atzean e, iraganean ze klima egon den, Ze prozesu izan diren nagusi, glaziarrak, e, ibaitarrak edo itsasoak eragindakoak eta bestalde prozesu natural hauek e, aztertuta eta eta hauen e, eragileak eta baldintzatzaileak zeintzu diren jakinda gizakion presentzia hain nabari deneko garai hauetan ze beste prozesu geologiko ari diren areagotzen aztertzea. Mm.